elura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zer gara euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Kaixo guztioi, gaur hemen gaude AEKaren egoitzan, elkarrizketa bat berezi bat egiteko. Martxoaren 4 da eta korrikaren 24. edizioari buruz hitz egitera etorri gara hona. Korrika Euskal Herri osoan zehar egiten den euskararen aldeko ekimen erraldoia da. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzen ditu helburu. 1980an Euskal Herria oinatitik bilura zeharkatu zuen lehen korrika antolatu zenetik, euskararen alde antolatzen den ekitaldirik jendetsuena eta garrantzitsuenetarikoa da. Ordudanik 24 korrika eta 55 urte igaro dira. 2026ko martxoaren 19an hasita korrikak 11 egunez eta 10 gauez eta gelditu gabe Euskal Herria zeharkatuko du 24. aldiz. 2000 kilometro baino gehiago euskararen alde, adin eta mota guztietako milaka partaidekin gau eta egun gelditu gabe. Eta horregaitik gaude hemen, Gernikako AEK egoitzan. Gaurko elkarrizketaren helburua 24. korrikaren xehetasunak ezagutzea da, baina baita ere hemen zuekin aritza eta egiten duzuen lana hurbiletik ikustea. Az gaitezen ba, hemen gurekin dugu AEKako ardurana Gorka Olaeta. Bueno, egun ondan hori, eskerrik asko etortzeagatik eta plazer handiz erantzungo dugu zuen galdera guztiek eta espero dugu gustora egotea gure etxe honetan. Lehenik eta behin, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta ez gaitezen elkarrizketarekin. Egunon, zer da korrika eta zein da bere helburu nagusia? Bueno, korrika zuek ondo esan duzuen moduan, da ekimen erraldoi bat, euskarien aldekoa, eta Euskal Herri osoa gurutzatzen duena 11 egunez, eta bueno, esan dugu moduan, laster martxan hasiko da, ez? Zer berezitasun izango ditu 24. korrikak aurreko edozeinik konparatuta? 24. korrika nazio mailan ez deko lan berezitasun handirik izan daiteke Bilbon bukatzen dela, lehenengo edizioan, izan zen moduan, Bilbon bukatuko da. Baina herri mailan eta bustialde mailan adibidez bai ikusi dugu laguntza handia izaten gabiltzala gazteen partetik, ez? Batez ere gaztetxoak, zuek baino nagusitxoak, baina jende gaztea laguntzeko prest badagoela piot. Zein izango da aurtengo leloa eta zer esan nahi du? Aurtengo leloa da euskara gara. Ez da lelo barri bat, ez da duela gutxi asmatutako lelo bat, baina oso lelo garrantzitsua da euskararentzat eta zer esan nahi du? Esan nahi duena da euskara gu denok garela, ez? Euskaldun bakoitza euskara dela eta denok daukagula garrantzia oso handia euskararengan. Euskara ikasten ari den pertsona bat, euskara dakien euskaldun zar bat, edo egunero erabiltzen duen, zein entzuten duen euskaldun bat, oso garrantzitsua da. Noiz helduko da korrika Gernikara eta ze ordutan? Korrika helduko da martxoaren 26an, ostegun bat da, eta zoritxarrez, apur bat helduko da goizaldeko 3:00. Orduan jende asko igual egongo da, baina saiatuko gara animatzen gau horretan kafe hartu eta denok korrika egitera, ez? Zer da lekukoa eta zer simbolizatzen du? Gernikan nortzuk hartuko dute lekukoa? Lekukoa, fizikoki da egurrezko makillatxo bat, barruan daukana zulotxo bat, eta hor mezu bat gordetzen dugu. Lekukoa asmatu zuten 80. hamarkadan, 1980 urtean, Mendiburuk asmatu zuen, eta berari eskatu zioten egiteko makillatxo bat, eskatu zioten egiteko zerbait
lasterketa bat, herri joango den lasterketa bat, identifikatzeko edo, ez? Eta orduan, sortu zuen Mendiburuk lekuko bat. Eta zein da helburua? Helburua da azkenean euskara ahoz-aho zabaltzen den moduan, eskuz esku ere lasterketan zehar zabaltzea, ez? Eta Gernika mailan, edo Busturialde mailan parte hartzen du edonork parte hartu aldu, baina azken finean normala izaten dira kirol taldeak, elkarteak, eskolak, familiak, lagunak, denetarik. Zein da AEKaren papera korrikaren antolaketan? Azken finean, AEKak imaginatu dezakezuen dena antolatzen du. Egia da beste elkarte askoren edo jende askoren laguntzarekin, baina AEKak korrikaren hasieratik amaierara egin behar diren kudeaketa denak egiten ditu, ez? Alde batetik burokrazia edo paper guztiak, ibilbidea antolatu, korrika kulturala antolatu, korrikako arropa ere kudeatu, ez dakit jakingo duzuen, baina arropa pila daukagu ere bai. Eta korrika txikiak ere badaude, aurten ez dakit parte hartuko duzuen zuek, baina korrika txiki eta beste hainbat ekintza aktibitate antolatu, ez? Adibidez, Busturialdean daukagu arduradun bat, gero Bizkaian dago beste arduradun bat, eta azkenean Euskal Herri mailan beste arduradun bat. Eta denen artean, biltzen gara Bizkaikoak Bilbon, eta saiatzen gara eskualdez eskualde, bakoitzak berea antolatu eta denen artean Euskal Herri osora iristen. Zer laguntzen du korrikak euskara gehiago erakustea eta euskaltegia hobetzea? Azkenean, edozein hizkuntza ikasteko orduan, motivazioa edo grina oso importantea da, ez? Eta euskararekin are gehiago, da hizkuntza bat oso kultura aldetik oso garrantzitsua, hizkuntza gutxitu bat, eta korrikalako ekitaldik egiten dena da, motivazioa piztu, grina, ikusi zelan jende asko dagoen hizkuntza baten alde borrokatzen duena, korrika egiten duena, eta horretan lagundu aldu, pertsona batek daukan motivazioan, ez? Zer egiten duzue korrikatik jasotzen den diruarekin? AEK, azkenean Euskal Herri mailan, AEK pila bat daude, euskaltegi pila bat eta barnetegiak. Adibidez, gu Busturialdean, ez dakit ezagutzen duzuen ondo Busturialdea, Gernika, Bermeo, Busturia, Mundaka, ez? Bakarrik Busturialdean dauzkagu euskaltegi fisiko 2, hau eta Bermeokoa, eta gero foruan daukagu barnetegi bat. Orduan, hori dena mantendu, kudeatu, eta langile guztiak ere ordaindu behar dira. Orduan, bakarrik Busturialdean daukagun honekin, imaginatu duzu Euskal Herri osoan, zenbat egoitza dauden, ez? Orduan, gehien bat da hori gure eguneroko lana sostengatzeko. Gazteek eta irakasleek zer paper dute korrikan? Azkenean berizaten da gazteak zaretela edo direla etorkizuna zentzu guztietan, eta hizkuntza batean ere horrela da, ez? Zuek zarete etorkizuna, eta orduan hizkuntza den bezala korrikan ere daukazue paper garrantzitsua, ez? Gazteak ikustea korrika egiten ere oso garrantzitsua da. Nola anima daitezke gure adineko ikasle parte hartzera? Purtsu bat, igual, historia ezagutu lehendabizi, aurkitu dezakezue interneten bideo oso polita, ikusten dena nola hasi zen korrika, eta konturatu nola iristen garen gaur egunen arte, eta gero animatuz, azken finean, segurazki gustatuko zaizue musika entzutea, kirola egitea. Orduan, korrikak hori dena batzen dugu. Batzen dugu korrika, batzen dugu musika, kirola, dantza. Orduan, ondo pasatzeko momentu bat da, eta horregatik zuentzat aproposa da. Zer erronka ditu euskara gaur egun? Euskararen erronka, helburu nagusia ez galtzea dena dakigun moduan, eta horretarako oso garrantzitsua da, hiztun kopurua handitzea edo gutxienez ez jaistea, ezta? Orduan,
egunero erabiltzea eta kalean hitz egitea, hori da erronka nagusia. Zergatik da garrantzitsua gaur egun korrika bezala ekimen bat? Garrantzitsua da, hizkuntza gutxituen artean, azken finean oso garrantzitsua da jendeak ikustea, zelan benetan jende asko daukan defendatzen, jende asko dagoen egiten duena, maite duena, eta ikusteko ez dela hain hizkuntza gutxitua, benetan merezi duela bizirik irautea, ez? Gure herrian eta inguruetan, euskara entzuten alda? Entzuten da, baina ez dakit, zuek esango duzue. Entzuten duzue zuek? Edo ez da entzuten? Bai. Entzuten da, baina egia da nahiko genukela, purtsu bat gehiago entzutea ere bai, ez da? Zer mezu bidaliko zenike gaur eguneko eta Gernika inguruzko gaztei? Mezua, azken finean konturatzeko hori nondik gatozen, nortzuk garen eta non gauden, eta euskara dela oso hizkuntza polit bat, oso gure hizkuntza bakarra munduan, eta gaztelania, inglesa, frantsesa edo beste hizkuntzak, baina askoz ere bereziagoa. Eta orduan aprobetxatu behar dugula hori, oso aukera polita daukagu, hizkuntza berezi batean hitz egiteko eta erabiltzeko. Bukatzeko eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur hemen gurekin egoteagatik. Oso interesgarria eta aberasgarria izan da guretzat. Eskerrik asko zuen arretagatik eta egiten duzuen lanagatik. Euskararen alde eta euskaltegien alde egiten duzuen ahalegina benetan eskertzekoa da. Zorte on 24. korrikarekin eta jarrai dezagun guztiak euskararen alde lanean. Agur eta ondo izan! Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranduaren eraldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Zerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila.